jolas bat ingo deu. Lagun eskutuaren jolasa. Zuei, bakoitzai, paper bana emango izuet beste baten izenakin. Zuek iruretako beste baten izenakin. Zuek esan barko ezue, ze opari egingo zenioketen paper horretan daukezuen izen horri. Nor dan esan gabe. Ta oparia beretza dala uste dona, berantzun dezala. Eta hola, gero. Gertu. Lehen aipatu du edo zertako darabilela itzakia ezagutzen dut gauza bat merke lortu liteken tokia. Nire oparia egia esan da, xumea eta txikia, txartel batean autoeskolako telefono zenbakia, txartel batean autoeskolako telefono zenbakia. Zarautzen nahiko badaude lasai, toki guztitan bezela, eta ni ara hurbildu nintzen, nola ba hasi bestela, baita asteko ordaindu ere, diru kopuru itzela. Gauza da hasi bai, baina hortan geratu nintzela. Gauza da hasi bai, baina hortan geratu nintzela. Naiz atxieran pentsatu dudan oparitzea arropa urren urtean txiki geratu eta baietz laister bota leku
ezkutua zena naiz esten, orain hain ezkutatuta, neska guztien amets gorena, ezingo nizuke uka, pintalabios morearekin, ondo ondo apainduta, zubeldiaren deklarazio bat, atzamarretik helduta, atzamarretik helduta. Nice.